Eta lehen xeago aipatu bezala, gaurkoan makrobiotikaren munduan murgilduko gara, horretarako Euskal Eskola Makrobiotikotik Andrea Purroi gonbidatu dugu. Arratsaldeon, Andrea. Kaixo, arratsaldeon. Eskerrik asko gurekin egoteagatik. Zuei. Lehen ere aipatu dugu makrobiotikaren mundua modan dagoen, mundua dela, eta zerbaitengatik dela ere, ez? Bai. Euskal Eskola hementxe daukagu, Iruñan. Hoxe. Non zaudete eta zer da, ez? Azkenean Euskal Eskola Makrobiotikoa. Euskal Eskola Makrobiotikoa eta Baratze Kafea Ertxopean dago, Bernardino Tirapu etorbidean, 5. zenbakian. Korralilosetatik oso gertu dago, badago jendea ez duen ezagutzen, eta gero Iruñeko alde zaharretik ere oso gertu, ez? Igo gailu hartuta edo paseotxo bat eman da, hortxe gaude. Eta zer den edo noiz sortu zen, pixkat kontatuko dizut? Noiz sortu da, hemengoa. Bueno, Euskal Eskola Makrobiotikoa 2013an, sortu zen. Baina proiektua berez 2010an jaio zen. Ematen ziren makrobiotika ikastaroak leku ezberdinetan, Berriozarren eman ziren, auzoenean ere eman ziren, eta 3 urtez lan egin ondoren, ja sortu zen leku propio bat izateko beharra. Leku propio bat ez bakarrik sukaldaritzako ikastaroak emateko, baizik eta leku bat non jendea biltzeko, osasunaren inguruan zenbait aktibitate ere egiteko aukera izateko, eta nola ez, jateko, toki bat izateko, eta hori da gaur egun ezagutzen dugun bezala Baratza Kafea, eta Euskal Eskola Makrobiotikoa. Baratza Kafea eta jatetxea, ohiko jatetxe bada, egunero irekia dagoena, ezta? Bai, hori da. Oso goxo jaten dena gainera. Oso goxo, bai, ezagutzen duzu. Asteartetik ostegunera baskariak ematen dira. 11etan irekitzen da, beraz ere 11etako hartzeko aukera badago, patata tortilla pintxoak ere ematen dira, baina badire arrautzi gabekoak, ez? Edo bizkotxo bat, azukrerik gabekoa ere, dastatu daitezke. Eta gero, asteburutan, ostiralean eta larun batean, afaltzeko aukera ere ematen da. Ostiral eta larun batetan. Hori da, bai. Dena den informazio guztia webgune txukun batean daukazue, oso argi, oso polita. Baratzamakrobiotikoa.com da webgunea, bai. Oso ongi. Ze zerbitzu eskaintzen dira Euskal Eskola Makrobiotikotik? Baratza Kafean jatetxean esan duguna, jateko aukera, baskari hori ezagutzeko aukera ere, agian makrobiotikara gerturatzeko lehenengo pausu bat zain daiteke, hori. Dastatzen duzu eta konturatzen zara ez dela pentsatzen zenuena, eta bertan jandezakezula. Mito asko dagoelako ere, ez? Zerran eta zaporeen inguruan, ez? Hombre, aspaldien ere makrobiotika oso zorrotza zelako. Baina unibertsoan den aldatzen da, makrobiotikan ere horretan oinarritzen da, eta aldaketak egin behar dira. Orduan, zerbitzu eta hitz egiten, Euskal Eskola Makrobiotikoak ere ematen dira ikastaroak, urteroko ikastaroak ematen dira, erakaskuntza profesional bat izateko aukera ematen da, 2 urtetan, banatzen da hori, baina gero ere egiten dira ikastaro motzak, laburrak, asteartero egiten dira monografiko batzuk, 2 ordutakoak, birusaren nahiko ondo ateratzen dira, orduan denbora gutxi daukan jendea edo bakarrik interesatuta zenbait gaietan, horietara, joan daiteke. 3 hilabetero ere bai egiten da makrobiotikan hasteko kursillo motzak, nola, iniziazion a la makrobiotika deitzen dena. Baina gero ere, hitzaldiak egiten dira eta beste motetako ikastaroak beti osasunarekin erlazionatutak. Medikuntza alternatibat batekin erlazionatutak, edo reikiak, kinesologia, landareak eta loreak ezagutzeko kursilloak ere bai, eta gero egiten dira ere yoga ariketak edo meditazio ariketak horretareko ere. Euskal Eskola Makrobiotikoa guretzako bada jendea biltzeko toki bat, bizimodu osasuntsu bat eramaten bilatzen dutena edo eraman nahi dutena, eta badago aukera ere gelak edo bertan dagoen espazioa alokatzeko.
Beraz hor yoga sesioak, meditazio sesioak eta garapen espiritualerako ere sesioak ematen diren toki hori alokatu daiteke. Bai. Beste aukera bat ere hortxe. Azkenean bada topagune bat, ez? Hori da. Agian zu, zakit ikusentzuleren bat zalantza eukiko duen, ez? Baina gerturatzeko hitzalditxo bat, ez? Jendea ezagutu, jatetxe hori probatu ere. Bai. Eta ikusi, ez? Hori da. Ze onurak ekar ditzazke makrobiotikak? Makrobiotikak bizia aldatu dezake, ez da? Gure bizia. Bai, gure bizia aldatu dezake. Lehenengo jaten duzunen gauzetan kontzientzia jartzea da, ez? Kontzientzia hartzen duzu eta denbora hartzen duzu horretan ere. Modu batez, gure aitonamonek egiten zutela ere berreskuratzen dugu horrekin. Nik oroitzen dut, ez? Nire amonak zenbat orduran ematen zituen hor sukaldean, eta ni txikian nintzenean ere, arekin sukaldean egoten nintzen. Gaur egun dena preseka dabil, ez daukagu denborarik ez ere egiteko, eta oso erreza da ere, hori, gauzak erostea, 2 minututan dena prest egotea, mikroondas, edo ja eginak. Eta azkar jatea ere, ez? Eta azkar jatea. Plazer hori galtzea, ez? Azkenean presaka jateagatik. Bai, hori da. Orduan, onura bat bada hori, kontzientzia jartzea horretan. Eta kontzientzia jartzen diozunean, hasten zara, zure buruari zaintzen. Eta gauza askotaz konturatzen zara. Kostatzen zaigulako ere guri ez zaintzea, eta hori da lehenengo pausu bat. Orduan, horrekin ja, zaintzen zaren moduan, pixka bat gehiago maitatzen zaren moduan ere, somatzen duzu nola energia aldaketa bat. Eta igual ja presa horiek eta haserre horiek moteltzen joaten dira, ez? Pizkanaka. Konturatzen zara ere, adibidez, urtaroetaz, eta urtaro horietan lurrak zer ekartzen dizun jateko, zer da benetan behar duzuna. Gainera hemen, ez, dauzkagula nola horren markatutak urtaroak, bai. Bai, urtaroak. Beraz elikagaiak ere, baina egia da ohiko dendetan, denetarik urte osoan aurkitzen dugula. Neguan, nahi bali bazu pina bat jan dezakezu. Baina, klaro, pina ez da hemengoa, eta makrobiotikaina ikusten da, hotza, ez? Modu batez, hotza ematen diola gorputzari. Orduan, edo udazkenean gaztainak dauzkagu, hemendik gainera, gaztaina asko dauzkagu. Hori bada, gorputza nutritzeko, ez? Behar duzu, udazkenean zertzen zarenen, pizka bat prestatu zertarako, negurako. Negu hotzak etortzen dira, igual grasa gehiago behar ditugu, eta hori bat dira, onura batzuk, azkenean osasuna eta energia berreskuratzen duzu. Oso garrantzitsua gainera. Eta ritmo naturala, konturatzen zara gauza askotaz. Beraz, energia ere oso garrantzitsua. Hau ez da, konturatzen ari naiz pixkanaka, ez dela elikadura kontua edo sukaldaritza kontua, bakarrik, makrobiotika, askoz gehiago da, ez? Hezkuntza osatu bat da, ez? Nahi duzun guztia da, ere. Gorputzari begira, bai gure kontzientzia, ez da? Nahi duzun guztia da, bere, gelditu zaitezke, azkenean badira herramienta baliogarriak. Kontzientzia horretan, ez, jakiteko, igual momentu batean, zer behar duzun edo ez duzun behar. Edo hartzen duzuna, jakinda, zemontaktako energia emango dizun. Azkenean lortu nahi dena da oreka fisiko eta emozionala. Azkera, ze kontatuko izut, frogatu behar duzu. Egia esan, animatzen gaituzu, ez? Bai. Sinesgarria da kontatzen duzuna. Niretzako sinesgarria eta azkenean ere eskolan ikasten duguna bada, kontatu eta irakurri egin dezakezu pila bat, liburu asko daude, gaur egun internetekin ere informazio asko dago. Eta, eskolan eta makrobiotikan ere, gorputzan kontzientzia jarrita, garrantzitsuena da, zuk zure buruan frogatzea. Egin behar duzun gauza bakarra hori da, kontzientzia jarri eta zuk frogatzea. Elkarrizketan hasi aurretik komentatu diazu eta interesgarria iruditu zait, makrobiotika ez doala ezerren kontra.
ezta? Suposatze dut ere, erritmoen errespetu horrekin, bakoitzak nahi duen eraino sar daitekela, eta egongo dela jendea ere atzera botako dena, edo ez gaudelako ohituak ere, ez? Gure gorputza entzun eta gurekin egoteko tarte horiek hartzeko. Azkenean, pixkanaka egin behar da aldaketa. Egun batetik bestera ere, adibidez, bakarrik zereal osoa jatea, segurazki denboraldi batetan ja nekatuta egongo zara, aspertuta egongo zara, eta esango zu, eske makrobiotika ez du funtzionatzen. Bueno, aukera bada. Azkenean bada hori bakarrik tresnak izatea eta hori konsientzia jartzea. Dena da posible. Unibertsoa aldatzen da momentu oro, gu aldatzen gara momentu oro, urtaroak aldatzen dira, elikagaiak aldatzen dira urte oro. Beraz, kontzientzia horretan, ez? Niretzako batez ere makrobiotika kontzientzia hori ematen dizu, eta tresnak. Eta ez zerren kontra ez doan ez ere, ez dugu esango medikamendu edo botika batzuk hartu edo ez hartu, bueno, hori, gomendio horiek ez ditugu egingo, baina egia da, gaixotasun potoloetan sartu gabe, gripe simple batekin, ez? Mediku bat sintoma horretara joango zen, makrobiotikak zer eskaintzen du? Elikagaietatik abiatuz, senda gaitezke edo hobetu dezakegu gure egoera? Bai, elikagaiekin hobetzen dugu eta asko hobetzen dugu. Ni aspaldin, beste modu batez ere elikatzen nintzenean, igual izaten dituen aste bateko edo kasi igual batzutan 2 asteko gripeak, luzeak, oso nekatuta, oso goibel, eta, behin aldatuta, gaixotasuna, ez da gutxiagoa da, edo gutxiago gaixotzen naiz, eta gutxiago irauten du ere. Eta gaixotzen naizenean, esan daiteke, hotza hartu duzulako, edo ere gorputzak lan egiten du, gaixotzen denean, edo katarro bat daukazunean, orain igual udaberria etortzen dela ere, garbiketa bat behar du, eta gorputzak gu baino gehiago badaki. Orduan, ni medikamentuak hartu beharrean egiten dudana da, zenbat elikagai hartu, onuragarriak direnak eta sendatzeko erabiltzen ditudanak. Beraz, 2 egunetan berriro listo nago. Azkenean da prest egotea horri aurre egiteko, ez? Indartsu egotea, ez? Indartsu zaude, bai. Makrobiotikarekin osasuna eta energia berreskuratu dezakezu, berreskuratzen duzu, eta horrez egeroztik egin behar duzun bakarra da, nahi duzun guztia lortzea. Elikagaiak aukeratzea edo lortzea erresa zaigu gaur egun? Iruñan bai. Iruñan badaukagu adibidez landare, badela hori kooperatiba bat, eta gero Belarden da asko daude. Belarden da asko. Baratza asko daude ere, eta egiten dira nola taldeak, konsumo taldeak, itxiak edo, ez dakit nola zaten den. Eta, lur asko daukagu hemen ere, herri asko, eta niretzako beden hori Iruñ herrian erresa da. Aukera asko dago, eta baratza landatzeko edo talde horretako batean denborarik ez duen, edo sartu ez nahi duen horientzat ere, badago aukera, ez? Badago aukera, bai. Denda normalak badaude, Belardendetan ere... Belardendetan beti, eta gero hori kooperatiba moduan edo ja taldeetan, ez? Orain Aldezarrean ere badaukagu gure baratza, ere bai, beraz, miratu zenbat aldatu diren gauzak ere. Bai, denbora gutxean asko aurreratu da, alde horretatik. Bai, kostata, ze denbora gutxean igual, bari da, 2013an ari gara hitz egiten, Euskal Eskola Makrobiotikoaz, baina aurretik lan asko dago. Eta makrobiotika ere oso zaharra da, oso zaharra da. Hipokratesek adibidez ja esaten zuen, elikagaia izan dadila, zure sendagaia. Beraz, imaginatu, ez? Zenbat ze salto atzera. Bai, zenbat egiten du. Baina hori da, eskenean, bizitza beti dago aldatzen, unibertsoa ari da aldatzen, eta horrekin joatea. Ze beti gaudea agian igual ez kolpeak ematen. Hau nahi dut horrela, nahi dut orain, nahi dut ja, eta beti kolpeak ematen, beraz. Oreka hori lortzera arte poliki, ez? Poliki, bai. Zuekin kontaktuan jartzeko, Andrea, zer egin beharko genuke?
Bueno, gurekin kontaktuan jartzeko esan dugunez, baratzamakrobiotika.com da webgunea, Facebooken ere agertzen gara, eta Baratza kafetik pasatzea, hori nahi duten momentuan ezagutzeko, Bernardino Tirapu etorbidean, 5. zenbakian, eta bertan egongo gara irekitak nahi duten guztirako, informazio emateko, eta elikagai onuragarriak dastatzeko ere, bai. Oso ongi. Mila esker, Andrea, gurekin egoteagatik, Xaloaraino hurbiltzeagatik. Hortxe daukagu gainera arrotxapea, oso eskuragai, ezta? Bai. Eta eman diguzun informazio guztiagatik, plazer bat, eta beste bat arte. Eskerrik asko zuei, bihotzez.